Ba, igual que la utzi ditu, kalikatela ditu. Kukiak! Leire eta Mikel eseri bestea bezala, Gero altxatuko gara jolasteko, Eseri. Zer dagoan, Maili? Ez nahi duguna da. Xabi! Gara, ikusi dugu Mikel, bani behar nahi. Xabi! Hola. Hemen eseriko. Goxuan dago. Oi, Mikel! Mikel, gora! Xabi! Hango ilan daude zaldiak. Urrin dago, ezta? Urruti. Xabi, unai! Nahikoa. Vivos, garrena! Elene, Xavier. Auzinak oska indio? Auzinak oska? Ontsi indezu pixa. Horretu balio.
ja jatitzen. Baina ibiltu minik egin eta... Me ha hecho muy fuerte, muy fuerte. Olako irenia gero ez dakiz alako botatzen du. Andrea, creo. Klea, segura sarraka. Saiatzen dira erruzkera zerriak Hori komentatzen. Esaten dituzela esaldi laburrak eta... Haulertu. etorri honetza, honeaino, horaxe, zagontatuta. Zuri zerrekin dizu. Horrela. Eta zuri zerrekin dira. Inetik dira. Maio zen duzu maider. Estuan aroari. Zuek ez duzute eta esan barkatu. Ni eta las nesko biltzen dira elkarrekin. Bai, bizikas. Kontuz, Marta eta Zier. Beitu. Hemen Marta beste. Hala, bere. Beitu Zier, zema dituen. Zena ba Zier? Beitu nola karko ben harria, Beitu nola karko ben harria. Antxe jaio, antxe otako izu berriro. Beitu, esango dugu, ekarri harria, esango dugu. Venga, Jai! Beitu nola kartzen duen harria. Beitu zer dengo duten orain. A ber, atzera danok, Xabier. Kontuz, Xabier, kontuz. Atzera, baztertu. Beitu, torri. Horren eramango du hau, belarra botatuko bertara.
Eta eramateko gero belarra behiei jateko. Beitu. Ez dauzka erruberak, Beitu, notatuko dute belarra hor, behiei eramateko jateko. Beheiek ere jamar dute, eta? Dute jaten. Bandea. Beitu. Andrea, kontuz, Hoi bira, ze polita, ze lore xorta. Andrea, ez, utzi behar. Mikel! Mikel, Hori. Baina hemendik, bale? Utziko dugu hemendik, torri. Beitu, neba ez dut eseri hemendik. Beitu, seri. Seri, unai. Ala, behin dugu janaria. Ala. Venga. Eta norentzako da belarra hau. Hor dago, behin ikusi dugu lehen. Beia. Belarra no. Ez unida. Eta orain, gurateak dute. Da. Bozea dugu. Bien. Beitu nola egiten duen bitu, azten du asko. Hala! Bena sartzen du, Beitu. Venga! Orain belarra. Eta?